Gernika Lumok bere kiroldegia modernizatu du abonatuen eta eskumuturreko adimenduen errekorrarekin. Santanape kiroldegiak bazkide kopuru handiena lortu du eta jauzi teknologikoa eman du sarbide sistema berriarekin. Santanapeko kirol zentroak azken urtetako bazkide kopururik onena lortu du 2024an, 5.526 pertsona inskribatu baitira guztira. Datu horrek esan nahi du ehuneko 7ko igoera izan dela 2019arekin alderatuta eta ehuneko 38ko hazkunde ikusgarria izan dela aurreko urtearekin alderatuta, pandemiaren eraginaren osteko susperraldia sendotuz. Erabiltzaileen gorakada horrekin batera, udaleko kirol arloak aurrera pausoa eman du zerbitzuak modernizatzeko, instalazioetara sartzeko hurbileko eskumuturrekoen sistema ezarriz. Udal erakundea bere bazkiden artean banatzen ari da kiroldegira sartzea erraztuko duen tresna berri hau. Gorka Otaolea kirol zinegotziak esan du, zerbitzua pixkanaka berritu nahi dutela, erabiltzaileek udal instalazioetan duten esperientzia hobetu dezaten, eskumuturrekoak une oro eraman daitezke jantzita baita uretan ere, eta horrek galtzeko arriskua murrizten du. Sistema erraza da, behin eskumuturrekoa lortuta, nahikoa da sarbide tornuetara hurbiltzea, instalazioetara sartzeko, bi tamaina daude, helduentzat eta haurrentzat egokituak 5 eta 4 euroko prezioarekin urrenez urren. Neurri honekin Gernika Lumoko udalak bere kirol eskaintza modernizatzeaz gain, etengabe hazten ari den erabiltzaile komunitatea fidelizatu nahi du, abonatuen errekuperazio handiak, zerbitzuen digitalizazioaren aldeko apustuarekin batera, tokiko kirola gorakada doan joera berresten da horrela.